Guari gera ikasten mugikortasun seguru eta jasangarriko goi mailako zikloa. Gaurko ekitaldia interesgarria iruditu zait, behintzat sarrera bat emateko jendeari pixka kontzientzia hartzeko gidatzen dugunerako. Istripuak ez izateko. Eta oso garrantzitsua iruditzen zait olako ekitaldi bat, non kontzientzia sortu. Ze ibilgailu mota gidatzen duzue? Autoa. Mugikorra erabiltzeak ematen du bai pixkat interaktiboago. Ekitaldiaren parte hartzen zaitula eta dinamikoa egiten zaigu. Pertsona batek kontatzea berak nola sentitu duen edo nola bizi izan duen hori niri pertsonalki ukitzen dago. Ziur udaltzain gisa, errepidera loturiko istripu asko ikusi dituzula. Neska honek txirrindan zoan eta geldituta begiratu berrean egintzun zebrabidea gurutzatu. Momentu horretan kotxe bat zatorren. Eta jozun bizikleta, neska atea zen aidean, erortzeakuan buruakin errepidea jo eta antxe geratu zen. Lan eratzi joan beste batek, kotxe bat atea egin zen, eta ez zen berreruz, berra ondo zijoan eta jo egin zion, talka, izugarria, kotxetik ezin atera. Bizkarrezur muina hornoen barruan dago, kable bat izango balitz bezala, mozten badugu ez dela elektrizitatea pasatzen. Eta egun batean banengoen hankarekin burni bat ukitzen, eta gauean, arropak kendu nuenean manuen kriston zauria, eta ez nintzen konturatu. Mina da zerbait gaizki doanaren abisu bat. Nire gorputzak ez banau abisatzen, apur bat gaizki. Eta migro baten niri pertsonalki oso divertigarria. Ikusten dut, jende gaztenentzat asko pertsonifikatzen dula, guk pentsatu behar ez gara bera bezala, bakarrak garela, ezin garela aldatu beste pieza batzungatik. Patinete elektriko batek zein abiaduratan zirkulatu dezake? 25. 25 kilometro orduko. Kolektibo zaurgarritza hartutako zenbat pertsona uste duzu hiltzirela? 4 aukera daude. 20 zure ustez, zoritxarrez, erantzuna zuzena dela. Niri deitu didan atentzio gehiena izan da, zenbat 25 urte berako pertsona gondian implikatuta istripu batean. Zenbat gazte uste duzu egon zirela implikatuta trafiko istripu batean? 4 aukera dituzu? 75. Kopuru errealetik oso urrutik geratu zarela, zoritxarrez, erantzun zuzena 2757 dela. Gazteak nola baiteko kontrol gehiago izan behar dugu zirkulatzerako orduan. Jendeak kontziente izatea, nondik zirkulatzen ari den, zerrekin zirkulatzen ari den, hau da, kotxea ez dela jostailu bat. Nola momentu bateko istripuetengatik bizitza guztia izoratu edo aldatuko zaizu.